Viva pateko almazen, zerk bereizten ta zerk batzen ditun ikustera guazen. Bersoa jaza, bersoa, ala bazen ta ez bazen, saiatzen gera saiatzen, ta errimak zintzilikatzen. Jaza bertsoarekin, bertsoa ta jaza, alegriko postrea, haze bertso jasa, araban txapelketa, jokoa jolasa, zera kargarria, Belfasteko plaza, tokatu zaionari, agurrondo pasa. Pantzo Irigaray, antzerki idazle eta irratilari baigorriarrak honekin bere lehen eleberri eskaintzen digu. Poto. Dunia. Ta, irikita. A ber, nunda. Felix Irabustanarena, bizkartzainak, Irabustanarena, behi azita, iri jarri ber, ez? Iribustanarena. Eta iri. Sagarroi Jauregi, Bernardo Mantanuniz, Xastian Elizaso, dana hola? Da, egitze guzti, eta gero elkartea, eta herriak, eta dena, zehaztuta zebe. Eta egitze, tope protagonista? Gaiztoa, pelikulako gaiztoa. Gaiztoa, laik. Erki aldatu nuak, eh? Parra pixka dingo gomitza, do? Iker taldeak atera di. Ikerkuntza taldeak, elkartekoak. Eta dek, estrofak, metrika, nola izendatu. Zortziko handia, zortziko txikia, eta gero, guain atera ditu beste guztia, nola izendatu. Horren arabera, gero nola induen, guain, nitxuan letzen da, bueno, ez dik, baten oso komplikatu ere, baino. Emistikio guztiek silabako puru bera dute. Ba, emistikioa dek puntu baten erdia, lehenengo lerroa bakarri. Anizo silabiko, silabako puru bereko bertso lerroak ez dituen bertso estrofa. Hola, zelan. Halo? Hemen ikisten. Ikisten. Zelan, bertsoia esa? Ondo, Jon Maiak esan bat moduen elegante. Elegante. Ziegaz dana geratzen egin da, obetota. Ganera, DVD bada bizgarra betan. Eta bai, Bilbon be bai egon ziren. Bilboko saio kein bakarriko, egin dituzte? Ez uste beste saio batzuk bai, bai han begon ziren grabetan, da publikoa zutunik beste bat eskatzen, usake ondo edarto. Bai. Badekot bierra elegi duten, base, iaz izartzen dugun, dana ona. Monorrimoan. Atzeko musikariak zarete. Eta bai, irrikitan zaudete hau bukatzeko. Ezin dituzue bersuariak gehiago aguanta. Jasaten amets nauka guztiz nazkatua kompasa zeinen borobilata zeinen tipo karratua da Jon Maia tipo makala hori da tipo sosoa horrien zintzaio inoiz egitu hau da persekuzioa
beste bitxarrak baldin badira, eganiare ez da ona. Zartu dalako orain eiten du, tximetan jartzen zaiona. Maialen ere berdin da pop rock, rigi edo kante jondo. Musikakin ez taliezkero, dena geratzen da ondo. Berrik da klabe de solta, pentagrama ta papela. Uain ulertzen dut berso gintza, zergatik dan akapela. Baio maiak nahi duen bezala, beti nahi duen bezala. Ta gainera luze luzea egiten digu itzala. Egaina berriz zartu eginda, guztiok gera testigu. Oraindik ere galdetzen baitu, womanek zer esan nahi du. Nik flipatzen dut ze espresio korporala dadukaten. Ze nahita ere oso zaila da horren geldirik egoten. Gainera hauek lehenengo laurak, beken zegon ikus miran. Ez dut jakinai atzeko oiek, nola ibiliko diran. Galdera bat bururatzen zait, hau da galdera ona. Nola raio bildu zituzten 15.000 persona. Eta kortxea jarriko balu, kortxe bihurtzen da hemen. Analfabeto musikal hoiek eskerrak majoak diren. Eta gu hemen pentagramekin ez dago esan beharrik. Animo, animo eutxi lagunak, eta ez egin negarrik. Urtain eta Paterson gera de alkartu, onira basteko behar dut azkartu. Zeure behar bezela etzera indartu, eman baino handiguak eingo dezu hartu.
Bona benarekin lehen, ibiliak bilak, daikira bazioan bazidan egileak. Zuek beltzak zerate eta guzturileak, baina mutur beltzori zurituko dila. Zemuz? Hemen txe. Reverentzi inarko eto ze? Ba, ne pare jastigo. Akoratzen ez puntua jarri nion, inoiz izan altera zulangile fina, eta erantzun zira, hori zen da galdera didazuna egina. Langile amorratua enaiz izan baina, alare egingo nuen zazpi frailekaina. Oain, ordea, dekukoa hauek hartuko izue, eh? Betxolarik balda torratzeriko. Hau! Azite da, hau, berzuzko lau. Itxura bauka, betxolarina. Itxura bauka, eh? Itza hoan zorroztu eta kamutxa ez humorea. Adinarekin ez baitu galdu kanturako balorea. Jose Agirre zuentzat bada bertxolari dotorea. Zindagizuet kuretzatela, asko zaitorna hobea. Oh, erra, joan da hori, eh? Ondo, ondo, beho, onde izula. Nien unuzte gaur kantako zunik, eh? Nien prepatu zego, energiazko. Bilo batxoan bertzoa izan da, nere ustez entzutekoa. Enun pentsatzen botako zunik, horrek horren bestekoa. Ia haundia ateratzen dan, gure txiki ustekoa. Gutxieneko zizango alda, aitona inbestekoa. Hori de hona zan, eh? Hori de hona zan. Zubek asfaltzen zautzen zari, ez da? Bai, asfaltet dien. Eta, nizema durte zingoen. Berroita amarretik gora, bai. Berroita amarretik gora, bai. Atzerrekan uste lehen dengo aldiz alkarrekin jokin zela. Eta gero handi bere alaxo urrengo matximenta etorri zinaten, eh? Bai. Nei gaile jarria zizkiatzutaz. Eta horreindik orduan kantatutako bertso bat akordatzen naiz. Ni orduan abituak inda, sandaliak inda negon. Bai. Baina ez sandaliak inda, ez orduko zapatak inda. Orduan txea hasik inda zapatak inda biltzen. Da... Ganta gainen zapatak. Bai. Galdetu nizun, zer gaitik kanda biltza txakurrak hankautxik. Da jantzutun zun, ez daukatelako berorik ez da ere otzik. Ez daukate horrela ibiltzeko lotxik, ez daukate gaurko fraile zaren antzik. Gorduko hasi ginen bali, zapatak ginen. Ikusi zen duen lehen gunien bi errepidean? Jose Agirre eta bai. Nikolasena zatitxo bat azera ikusi. Kriston grazitzen izten Nikolasen bizikleta estatikoan. Turra preparatzen, eh? Bai, bertso zarrak entzuten bazen bitxartien. Hando, gontzan entzuten idute. Zea da, Ungarian zertan eskerak emanaz egin zuten egitaldia? Ni egon nintzen bertan, Donbekan, bai, Bilbon. Eta Maialen Arzaluz eta Miren bai. Amurizak kantu. Hor, egin bien bertso musikatuek. Bertso egunean egin bien anantzeko, bai, adana ez teko tikusitxe, eh? Ba, hemen da, Felix, ikikusi nahi aldeik. Miren Amurizak eta Maialen Arzaluz. Egunkariako... Zatoz. Mentxauk. Itxita dago eta zauriak ez.
hartu ziren. Alegine kantatu ziren, zea iburuz, Ungariari buruz, egaina eta litzesok. Eta honak? Garrak, Sebastianena bat oso oso ona. Malko gaziak iritsi ziren zenbait jenderen begira. Guardia zibilak andoanen da, hainbeste jende begira. Aizer ekintza burutu zuten, gezur merkean arira. Naiz sententzia irten berri dan, espero gendun neurrira. Errugabeak agertu dira, ta errudunak nundira. Errugabeak agertu dira, ta errudunak nundira. Epai hori zen hain jakinata, epaia hain nabarmena, nola arraio izan ziteken kartzela edo kondena. Norbaitek pauso batzuk atzera, jota eman du ordena. Naiz juizioen eta epaileen maila degun jaikiena, zazpi urtean jakindutean guztiok genekiena. Zazpi urtean jakindutean guztiok genekiena. Tatuaia bat egin behar duzu. Titiburu bat tatuatu behar duzu, orain hilabete galdu zenuen bularraren ordez jarri dizuten bular horretan. Arazotxo bat zirudiena, bilakatu baizen larri. Bisturiak ta orratz ariek keinu bat egin elkarri. Ordutik ona nere ispiluak parrez so egin dit sarri. Zapaldua den bularronetan tatuaia bat nahi dut jarri. Izan zenaren oroimenetan nahi zenaren ezaugarri. Minbizi itza esan zidaten, nonbait horrela behartzun. Menta zenbide atsegin ura, dena bihurtu zen asun. Geratu nintzan nere buruai, ez mimota, ez maitasun. Askok estali egingo luke, lotxagarria den kasun. Nik azpimarratu egingo zaitut,
gogorrago egin nazazu. Barruan daukat kontra esan bat, ta barruan dauzkat bi hots. Gizartearen begiratua, beti zitalta, beti motz. Diagnostiko zorrotz arek naiz, utzi ninduen erdi hoz. Nere burua ibegiratzeko indartsuago naiz askoz. Orain zer daukat azken batean, bular bat eta bibio. Vicente Martínezen Andria ere anuan, bertsoiazeko ikusleen artean. Hainu nino ez atzepa? Ba, beni nean deinu izan nuan. Inglesekua. Oio. Institutuan, bai? Nahi ala horreta. Ta zehose ikasi aduan. Oi. Lesson 2. Pronunciation. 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 Oixo, esan dipa. Felixa izuzen duko eketortzea egin. Igon ez teibar. Hau hile launeak, ez? Hau hile sartu imaraldek. Who are going with us to Belfast? Bah, ondo llamar. Ahí es, ahí es. Erdi, who is going or who are going to go to Belfast to with us? Going to go. Going to go to Belfast with us. Bueno, bien, vale, sí. Dame esa dec. Sos que tamo les ete ingleses. De sos que. De sos que. Ingo aldeu, de sos que. De sos que. Venga. Maia hartu, eh? Bai. Bakarra, eh? Bai, bai, bai. Just one. Tintzen. Ei, bai, Nola esaten da inglesez hitzetik hortzera? Galdera zailik bada jode horixe da, guazen biok zerbeza batzuek hartzera, ondorion batera iritsiko gera. Zeinek lortuko te du Guinness errekorra? 8000ko lehian dabil bat gogorra, bakarrik falta jako sisaren tontorra. Lorpen horren gainetik zara edurne altxorra, lorpen horren gainetik zara edurne altxorra. Orain Irlandaraino nora hurrengoan. Egin deula zozketa! Ta badakigu nok beteko dituen Maialen eta Jonen atzean libre zeuden bi eserlekuak. Irabazlea da... Asier Basurto Donostiarra! Zorionak Asier! Ta zorionak Asierre konbidatuko duen launari ere. Zebalde festa preparatzen deu, gogua degun orduan. Talekuan? Bai, guenguan? Belfasten! Bai, bai, Arabako finala, ondo gongo da, eh? Bai, ganea Gasteizen gero juergi aldugu botaan. Bai, bai, ezke egun osokoa da planabitzu. A ber, bertxosarrerak.eun dauz entradak erosteko. Bai. Bai, lehengo dau poteo bat, gero ordubizetan usto da labazkarize, eta gero arratsaldien saioa, bosterdizetan. Bai, ez nigaitzi goizetigoaz, eta gero angeratzen gara juergan ondo gongo da. Bazian aramaiu eta aiarapekoak, amurrion. Enun, ezagutzen amurrion, laudio baino iritsitan, baina.
Eta aurrez egin zuten, nola idian egiten bertso jarrien txapelketa ere, ba, hiru taldek abesten zituzten bertso jarriak. Horre dire, ez da disfrazeta doa zelak. Oida, trikitixak inda, bai. Eta azkeneko hau idia zeakoak, Arabako Errioxakoak asko gustu zituzten. Ardoak ematen digu guri poza. Zuri bai, ez da? Zuri bai, nire bai. Euskaltegia dagota, baita bertso eskola, urte desente daudela, laupabost ikastola, gustora kantatzen dugu, lailola erolerola, euskara galduko denik espentsatu inola. Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri Arabako kuadria arteko txapelketako hirugarren eta azken finalerdi honetara. Aiara Lautada Errioxa ligako Aiaraldeko Altuepekoak taldea eta Zuia Gorbeialdeko ligako Aramaio taldeak arituko dira garaipenaren bila. Altuepeko ta Aramaio lagun gara ezinuka. Sarri askotan ibili gara, denok eskutik hartuta. Nikenuke nahi hau bihurtzerik, lagun arteko disputa. Gaur elkarrekin goza dezagun beste guztia astuta. Zuek biok unibertsitateko ikasketak batera hasi zenituzten. Orain, bukatzear zaudetela, zuk Serapio ikasten jarraitu nahi duzu. Zuk Andere berriz, lanean hasteko gogoa daukazuia da. Zuzenbidea ikasi nahi nun, nik neuk txiki txikitatik. Ta buru belarri aritu izan naiz, urteetan horregatik. Bizi nahi duzu aibaserapio, zukaitaren patrikatik. Nik liburua aldatu nahi dut soldata finkoagatik. Lehen esan dizut ez nagoela, lanerako borondatez. Aurrerantzean, akaso igual, hasi neinke, baina nekez. Ederto dago, gogoa duzu, talanean hasi zaitez, ezkondu eta hipotekatu, talan egin nire partez. Papateko saioan talde irabazlea Aramaio. B
Beraz, otzailean hasi genuen txapelketa berri honi maiatzak 8ko finala bakarri gelditzen saio. Eta bertan, bapatean kantatuko duten bi taldeak hauek dira. Aramaio eta Kakiturrieari. Igande pasa gaur egiteko, ezkendun horren plan txarra, beste kuadrilak erakutsi du, kemena eta indarra. Eta geurean naizta falta zen, espabilatzeko garra. Hemen ez dagon bat bogo goratuz, daukat ezkertu beharra. Ara maixotik ikusten baita, altu bepeko izarra. Urte mordoa eman duzu kartzelan da gaur jarri zaituzte libre. Herrirantza zoaz. Eta esan dizute herrian ongi etorria egingo dizutela. Iritsi zara herrirantz, jende mordoa duzu, baina txofer dijoanari esan diozu ez ez, segi aurrera, beste nonbaitera joan nahi dut aurrena. Kartzelatik atera eta berriro etxe aldera, berriz ere senideetan lagun guztien artera, berriz ere izan behar dut kendu zidaten aukera, baina etzaite gelditu plazan, segi ezazu aurrera. Amazazbi urte luzetan izan du desio bera, lehenbizi eraman nazazu itxasoa ikustera, itxasoa ikustera. Sekula jardun ala izan musikari lagunduta bertxotan. Ostia, duze, ega? Ez zaki. Nahi nik ekakin, kapeatzak egin emalek maitzen, haue bine gaino moitxu gehitzen dantzan, no? Hani, ez, eta kantatu, belarri, belarri pixka jarraitzeko ere, mire ezin diat, jarraitu musikari. Baina, dana, musikakin beti, beti laguntzen zuetan. Nola edertzen, probata, bio, haue bezala musikakin, netzak ditzak gehiago. Nik uste, batez ere, bakarkako lanetan, horretzat gaia pixka bat bildua danen, horren asko laguntzen zegoen musikak, nik uste. Oain, ofiziotako lanetan, humorea egin behar danean, hor batzuta musika bera, txikit, oztopo bera zeretan bilakatzen. Batez ere, batek kantatu eta beste gerantzun dut, eta da estribilo bali bat zesan nik ez, o musika pixka sartze bali bada, bilakatzen dik humore puntu goi eta ez. Bakizue, bueno, eguraldi ona egiten hasi da, badago ja jendea planak egiten hasi da, hasi gara gehienok, udara datorrela eta udako planak eta egiten, eta hauek ebai. Gertatzen dena da, bertsolariak udako planak egitea oso zaila izaten dela. Oso mugauta egoten da, antolatzaileek, bertsoaldik, bertsolagunak, zer ote duen, zer ez duen,
Eta Andonik, bere udako planak egiteko, aurrena, jakin berra doke, ze plan ditun Sebastianek. Beraz, galdetu inbar dio, Sebastian Andonik, ze plan ditun Sebastianek, jo, beak bereak egiteko, bai? Planak eitea komenigarri, genuken ere ustetan. Nola saioak sortzen zaizkigun batzuetan ta bestetan. Nik familia daukat jarria galdezka eta kezketan. Ia zurekin izango naizen goizuetako festetan. Beraz nerekin kontatzeko da, zuk dadukazun asmoa. Zeure betiko martxara zoaz, hartua dizut susmoa. Baina nik aurten zertarraiotan, errepikatu lengoa. Carmenetatik pilarikata oporretara nijoa. Estet sinisten zu beti hemen, zabiltza berso lanean. Ia aurtene egiten degun, joan dan urteko planean. Ni kanpinean anegongo naiz, Andrean aldamenean. Deitu zazuta saio bat jarri hirugarren egunean. Lehorrekoak itxasoakin, sarri egiten dugu amets. Ta zarautzean zure etxeak, neri egingo dit babes. Ekarri giltzak hartu kanpina, ta nun baitera joan zaitez. Ta zeu pentsatu zeure Andrea, zeu ginera man edoe. Kasualidadez aizunerekin, dator emaztea aurten. Zerari zera zure zarauzko, amets haundileak esaten. Bersotan egin eta afaldu sagardotegiren baten, irudimenak zuri ez dizu gehiagorako ematen. Ara Andoni, mina eman dit, enbidoak belarrira. Ta Sebastian nolakoa dan, esatea komeni da. Ez nintzateke udan egongo, noski bertsoei begira. Irudimena eta almena neurri berean balira. Almen aldetik beraz ez dezu, zuk uste aina zorion. Garai batean zure almenai indar handia zerion. Gaur usurbilen saioa egin eta afaldu orion. Baina mesedez konta zaiguzu irudimenak zer dion. Irudimenak dion guztia, ezin etzake atera. Esango banu eta zu jakin,
litzake nere kaltera. Zoritxarrean betikoa da, izango dudan aukera, beste udara bat pasa beharra ando nirekin batera. Duten dugu izketa ez ditan, izketa ez ditan probatuko aldugu. Maindire azpitan, maindire azpitan. Lehen ere deitu dizut dontzila dulzia, dontzila dulzia, ta horain nahi alduzu desdontzeiatzia, desdontzeiatzia. Egun batean aldatu arren ikusmenetik itxura, etzaizu galdu itxura, bihurtu dezu tristura. Arbola dago igartuata, euskalduna gaude triste. Ez dut pentsatzen pasatu danik, munduan beste horren beste. Orain gertatu zitekeanik, ere ez duen ikuste. Mila urtean segitu duten, fueruak endu dituzte. Mila urtean segitu duten, fueruak endu dituzte. Azken arnaza eman nahi nuke bertzoak entzuten dira. Azken arnaza ematen degu eguzkitik eguzkira. Azken arnaza eman nahi nuke itxasuari begira. Azken arnaza itzuli pakea. A ber, listo, eh? Vale, hemen dau. Hone dire osinaldeko finalistak. Mikel Artola, Ainhoa Mujika, Odei Barroso, Odei Irureta Goiena, Endika Igartzabal eta Julen Agirre. Jode. Mikel Artola hau ezala, aligiko saioan, bertzotan jarruntzio denu. Ah, bai, ebizde, bai. Pelotari ezala eta Felix Begala jarruntzu mintzat. Sebastien agaz eta. Ezkerrarekin jarduntzelako, jo eta jo zirti izarta, behatz txikian austura bat du, haze problemak galanta, bengo etxeak berdin daukala, Mikelek emandun lata, bego etxea izan leike hau, nahi dunean joaten data. Bego etxea izan leike hau, nahi dunean joaten data. Noiz joaten dan Mikel etxera, zergatik hasi galdezka, edo ondotik erantzunen bat, norbaitek lezake presta. Zerrarraiotan izango dugu,
hemen horrelako kezka, bersolarita pelotaritan, erdi santurigan ez da. Bersolarita pelotaritan, erdi santurigan ez da. Bersolariak ezin du izan, santua edo motela, pelotariak ere ibiltzen, zaizkigu oso bestela. Bersoa bota, ho, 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 entzun, enuen espero bela, ez dut ikusi esango nuke, rubiak egin duela. Ez dut ikusi esango nuke, rubiak egin duela. Ara rubia zugetzazula, itxaropenikan galdu, denborarekin Mikelen fama, egin liteke zabaldu, bere burua denborarekin izar bezala azaldu, gauez ibiltzen jakin behar du, izarra izan nahi badu, gauez ibiltzen jakin behar du, izarra izan nahi badu. Goizeko ordu txiki hoietan, hango taberna bisita, urrena berriz diskotekara, irusos irabazita. Naizta Sebastian polita izan den, zure izarraren zita, sateliteak desentegera, izarri zaten hasita, sateliteak desentegera, izarri zaten hasita. Hemen gatoz gu lau bilbotak, bilbotak askoak, guk nahi genuen lekuan jaiotakoak, guk nahi genuen lekuan jaiotakoak. Zarautzen jaio nintzan ni horra kontua, zarautzen jaio nintzan ni horra kontua, bilbotarra naiz delegatua, bilbotarra naiz delegatua. Zumaia auzo bat dugu bilbotarrena, Zumaia auzo bat dugu bilbotarrena, ta Zarautz berriz Zumaiarena, ta Zarautz berriz Zumaiarena. Bani orduan taldeko ardi beltzi izan, bani orduan taldeko ardi beltzi izan, Paristik zikoinarekin etorri nintzan, Paristik zikoinarekin etorri nintzan. Volando
ezin da joan, oaina bioian ezin da joan. Egazkinena ez da izan nere kaltean, egazkinena ez da izan nere kaltean, ni moldatzen naiz, ai, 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 errautxartean, ni moldatzen naiz, ai, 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 errautxartean. Eta ezin egazkinik atera inondik, eta ezin egazkinik atera inondik, bilbotarrenak bakar bakarrik, bilbotarrenak bakar bakarrik. Baina kafean tzokiko silak abioien jolas, baina kafean tzokiko silak abioien jolas. Hor klase ekonomikoa eta hor business class, hor klase ekonomikoa eta hor business class. Kafean zokiko egunta gauetan, eta ikafean zokiko egunta gauetan, zenbat histori orma hauetan, zenbat histori orma hauetan. Nike hemen eman izan dut gamberro maila, nike hemen eman izan dut gamberro maila, sartzen erresa, irteten zaila, sartzen erresa, irteten zaila. Andoni alkolarenak ez dio inporta, Andoni alkolarenak ez dio inporta, zutik eusten da hormaren kontra. Zutik eusten da hormaren kontra. Baina kafean tzokiko gauak beti oskarbi, baina kafean tzokiko gauak beti oskarbi. Milaka izar talau ilargi, milaka izar talau ilargi. Eta zurien pozez, zortziko handi, zortziko txiki, neurri luzez eta motzez, ta orniturik zue guztion, bapateko txalo otxez. Jaz eta bertso, hauzen bertso jaz, eskerrik asko bihotzez. Ta orniturik zue guztion, bapateko txalo otxez.